Bigarren mobilizazio eguna erretreta erreformaren kontra. Manifestazioa egin dute Baionan beste behin intersindikalak deituta. Bertan izan da Jurre Bidegain lankidea. Arratsaldeon ikusentzuleok eta aktualitateari lotutako gai gehiago ere bai gurean, baita erreportajeak ere. Ongi etorri! Hilabete inguruko etenaren ondotik erretreten erreformaren kontra mobilizatu dira berriz ere gaur goizean Baionan. Gogoratu behar da manifestaziorik ez dela antolatu maiatzaren bataz geroztik. Ahatik, hilabete honetan hainbat ministrok iparraldea bisitatu dute eta sindikatuek ekintzak antolatu dituzte. Gaur goizeko mobilizazioan beste behin ere aldarrikapen giroa nagusitu da Baionako karriketa. Irabazi dugu, zenda krisia demokratiko eta ekonomiko bat badugu, krisia demokratiko hori ezin dugu onartu eta behar dugu salatu. Manifestariek presioa sartu nahi diote gobernuari Liot taldearen lege proposamena Asamblea Nazionalean aztertua izan baino lehen. Gogoratu behar da lege proposamen horren bidez erretreta hartzeko adinaren atzerapena indargabetu nahi dutela. Gobernamenduak bere horretan jarraitzen du, eta berak nahi du ja horria pasatu eta beste zerbaitetara pasatu nahi du, baina guk gogoraraziko diogu eta karrikan jendea gogoraraziko dio, oraindikan ere bere erretreta erreforma hori kentzeko engaiamendu eta borondatea badugula. Sindikatuek adierazi dutenez, erabakita daude kosta ala kosta erreformaren kontra borrokatzen segitzeko. Erreformak antisozialak eta arrazistak heldu dira, indarrean berriz eta gu, horren aintzinean, determinatuak bai, mobilizatuak bai eta antolatuak izanen gira. Gaurko grebak batez ere eragina izan du Biarritzeko aireportuan. Biarritzetik abiatu behar ziren 13 hegalditik 6 bertan behera gelditu dira. Elkarretaratzea bart, Baionako herriko-etxean, poliziak Lapurdiko hiriburuan atxilotutako gazteari elkartasuna adieraziz. Mediapart edabidearen arabera, gutxienez 15 lagun izan dira atxilotuak Frantzia osoan 2022ko abenduaren 10ean, Marseilla ondoko Lafarge lantegian eginiko ekintza batengatik. Les Soulèvements de la Terre izeneko talde ekologistak deituta desobedientzia ekintza bati loturik. Aix-en-Provenceko instrukzio epaile batek aginduta abiatutako ikerketa izan da. Baionan atxilotutako 30 urte inguruko gaztea da. Eraikintza hauetako leihoak, ateak, lurra eta barkendu eta berrerabili eginen dituzte. Eraikuntzako hondakinak berrerabiltzen ditu Patxama elkarteak eta euren esperientzia partekatu dute Gipuzkoako etorkizuneko aroz eta igeltxeroekin. Eraikuntzan proiektu gehienetan material guzti horiek hausten eta botatzen dira eta guk proposatzen duguna da botatu ordez, garbiki desmuntatzea eta gero saltzea prezioa paletan. Eta hildorretan, Patxamak Gipuzkoako adokin elkartearekin batera berrerabili izeneko proiektua garatu du. Gipuzkoako eraikuntza eskolatik eta helburu ezan bizkate ikaslek eta guke ikasteko nola berrerabil daitezken erauzketa ateratzen dien materialak, zahortegira bota ordez zerritxeran berarekin eta hemen aldiz bintzat berrerabili ikendia. Nola desmontatzen diren gauzak eta? Berrerabili proiektu horrekin nahi genuen erakutsi Gipuzkoako ikaslei zer posible zen egitea berrerabilpenaren alde. Hego Euskal Herrian jarduera hau nahiko marginala da oraindik. Horregatik berrerabili proiektuaren xedea da mugaren bi aldeen arteko ezagutza transmisioa bultzatzea sektore honetan baita ere. Agian bereiek proiektu bat aurkeztu dezaketela Gipuzkoan garatu ahal izan litekena. Bilatu beharko litzateke komunitate bat baita ere horretarako preste egon litekena, baina zergatik ez, aukerak bintzat hor daude. Hemen 500 etxebizitza sozial inguru eraikiko dituzte eta promotoreak erosi du hemen berreskuratzen ari diren egur guztia 1200 metro karratu inguru. Guti gora bera 1200 metro kargatu egurrezko parketea.
baita ere 50 bat leiho, ate, pixka denetarik azken finean. Izan ere, eraikuntza sektorea munduko CO2 isurien 40% ingururen erantzulea da. Eta eraikuntza guztietan sustatu karbonoaren jaustea, baina baita ere transizio ekologikoko erronkei erantzutea. Zitadel berregituratze proiektu honetan 500 etxebizitza inguru eginen dira, gehienak sozialak. Gaur egun eraikin hauek zaharkituak gelditu dira, badira 250 etxebizitza sozial, alokairuzko etxebizitza sozial, eta ikerketak egin dira berritzeak aurre ikusteko, eta ikusi da ikerketen arabera ezintzela berritu, bertzela dena suntsitu eta berritzera iki. Eta hori egin behartzela transizio ekologikoko erronkei erantzunez, eta orduan erabaki da 500 etxebizitza inguru eraikitzea, mantenduz orain arte den alokairuzko etxebizitza sozialen kopurua, gehituz erosmen bidezko etxebizitza sozial parte bat, eta saleroste librea ere. Eraikuntzan ere trantsizio ekologikoaren zirkuitu laboren eta ekonomia zirkulararen aldeko apustua Baionako Zitadel berregituratze proiektu honetan. Mila 1952an Baigorrin filmatu zen Haut les Vents filma eman dute berriki Baigorrin bertan. Pascal Goñi herriko historia irakasle eta Terre de Navarre elkarteko kidea izan da berau berreskuratu duena. Alors c'est un film oublié parce qu'il a été tourné en 42 pendant la guerre. Très peu de gens de Baigorri connaissent. Ahaztutako filma dela dio, gerra garaian egina eta oso jende gutxik duela film honen berri. Naiz eta zaharrek aipatu izan zuten. Filmaren bila denbora asko ibili ostean, ezustean aurkitu zuen, eta l'histoire en elle-même n'est pas très originale, elle est très classique. Historioak interes handirik ez duela dio, Euskal Herria utzi eta Argentinan diru egin ostean, bertara itzultzen den familia baten biziak kontatzen du. C'est votre pays. Il y a un fond propagande de Vichy. Eta Vichyren erregimenaren propaganda kutsu ere baduela dio. Etxera eta berrira itzultzearen mezua saltzen duena. Je resterai. J'ai compris. Dena den Euskal Herrian egina bada ere, ez da Euskal Herriko ikuspegitik egina. La vision des Basques, la caricature. Euskaldunen karikatura dela dio. Hizkeratik bertatik hasita. Bien sûr, c'est une Esteban. Tu ne l'as pas connue, tu étais déjà parti quand elle est venue au monde. Et puis elle a épousé un Etxegarri. Baina era berean, pour les gens d'ici, c'est un document assez exceptionnel parce qu'on voit garai hartako Baigorri ikusteko dokumentu ederra dela dio. Etxeak, frontoia, plaza, baina baita figurante modura parte hartu zuten herritarrak ere. Des figurants, parce que il y a beaucoup de figurants. Horietako bada irudietan duzuen Jan Aretxalar euskaltzain baigorriarra. Einaut semeak filma Donibane Garaztin eman zutenean ikusi eta ezagutu zuena. Filma hortan agertzen da, deitzen dena hemen xaxaria bezala, kantatzen baitu eta punduak edo kintziak, eta luzeko partidan. Eta ikusi dut, eta iduri dut, aita hori dena, eta ikusian itoen eta aitaren eta argazki zahar batzu, badakizu 1900 eta 1952 zuten eta argazki handik egiten, orduan etxean eta sekatu dut eta argazki bat eta atxeman dut eta iduriz eta berea dela bai. Eta lanolako filma izanagatik, herritar andana bertaratu da beren herria 1952an nola zen ikusi ahal izateko. Ahaztua zegoen dokumentu honen bitartez. Hogeita 15 urte bete ditu Oholtza gainean Sutagar taldeak. Ibilbide horretan 15 disko atera ditu. Aurten gainera maiatzaren 14an Senperen iraganen den herri urratseko kantuaren egilea da. Ikusentzuleok Uztaritzeko ikastolaren 50 urten ospakizunak ari antolatutako gaualdian, Sutagarrek urratsak zubi izena duen herri urratsen kantuarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!